Ongi etorri, guztiak eta guztiok. Ongi etorri, guztiok eta guztiak. Zu, Irene Arraratz Lizeaga zaitugu. Eta zu berriz, Maialen Beresategi Katalan. Eta teknikari gaur. Arantxa Artola Aldanondo. Hauxe duzue, ez zerrez eta festa. Direnak eta ez direnak, hitzetara ikartzeko saioa. De balde festa! Preparatzen de! Nik nahi deda! Ordua! Ez zerrez eta festa. Gaur, bi ziutate. Garairik onena zenura. Garairik okerrena zenura. Jakinduriaren aroa zen. Ergelkeriaren aroa zen. Sinesmenaren aldia zen. Sinesgabeziaren aldia zen. Argiaren sasoia zen. Ilunaren sasoia zen. Esperantzaren udaberria zen. Etxipenaren negua zen. Dena genuen aurrean. Ezer ezkenuen aurrean. Denok zerura gindoa zen zuzen. Denok kontrako bidean gindoa zen zuzen. Charles Dickens. Hemen txegaude, esan bezala, ez zerrez eta festa. Direnak eta ez direnak hitzetara ekartzeko podcastean. Eta hain zuzen ere, entzun berri dugun liburu hasiera hori da, direnen eta ez direnen erakusgarri ezin hobea. Garaiura, etzen eta bazen, aurkia zen eta ifrentzua, oinaztarra eta ganboatarra. Izan, ala ez izan, garaiura etzen ezer ere eta dena zen. Zerrez eta dena, gure garai hau bezalaxe, bestalde. Bai, bueno, edozein garai bezalaxe igual ez da. Beste batzuk ez dakit, baina garai hau bintzat suabe esateko garai xelebrea da. Lirikarako, eta epikarako, eta dramarako, eta garai xelebrea hizkuntzarako ere. Azken hamarkadetan bagentozen euskaldunok ustez aurrera, bagentozen bizi, hazi, baina esnatu ginenean dinosauroa gu ginen oraindik eta meteoritoa bazetorren ziztuan zerutik bera. Tira, hain pesimista izan beharrik ere ez dago. Akaso bizi zeudela hilko ziren dinosauroak ere? Noiz egon gara ba, euskera eta euskaldunok orain baino hobeto. Eta noiz egon gara ba, okerrago. Garairik onena da hau, eta garairik okerrena da hau. Eta garai aldrebesa da hau, bai, inondik ere. Atzeko zaurrerakoa pixka bat, Lazkao txikiren esaldi ezagunaren aldaera gisa, egunen batean atzera arituko gara aurrera ari garelakoan. Aspaldiko tximura gizon bihurtu beharrean. Ez ote da gaur-gaurko gizon hau dela tximu bihurtzen ari dena. Itxura guztien arabera eta ala izateko nola halegintzen den ikusita, nola halegintzen den ikusita. Itxura guztien arabera eta ala izateko nola halegintzen den ikusita, nola halegintzen den ikusita. Ia asmatu zenuen, Sir Charles, Ia asmatu zenuen, Sir Charles Darwin, Ia asmatu zenuen, Sir Charles. Kantu, baldakizu. Ez Charles Darwin eta ez Charles Dickens, ez zituzten berez zer edo zaldun izendatu?
sekula pentsatu gabe nengoen horretan, egia esan. Ja, normala ere bada, baina, bueno, ez da ore bera, baina guk omenalditxoa egin nahi izan diegu Dickensi, haren A Tale of Two Cities liburuaren hasiera ospetsua gurera ekarrita. Eta gaurko saioaren izenburua ere gainera titulu horri tiraka aukeratu dugu. Bi ziutate. Baina zergatik bi ziutate, Irene? Batzuetan ematen duelako euskaldunok ere alde askotatik bi ziutate edo bi hiri bereizitan bizi garela. Bai, bereizita aparte urrundurik batu gabe. Naiz eta euskera batuaren oinarriak berez duela mende erdi pasa jarri zituzten. Mende erdi desente da, Hiztunentza bai, dezente. Hizkuntza batentza berriz oso gutxi. Eta hizkuntza baten estandarizazioan, euskeria. Arrazoi bai, izan ere alabearrez euskaldunok ziztuan egin behar izan dugu beste batzuek patxada egin dutena, ezta? Alde horretatik, miraria da, nola urte gutxian zabaldu den, eta nola gaur egun eskura dugun, euskeraren aldaera bat, erabiltzeko egokia administrazioan, irakaskuntzan, komunikabidetan eta abarretan. Bai, eta modua ematen duena gainera euskalki ezberdinetakoek elkarrondo ulertzeko, eta baita noski euskalkirik gabeek eta euskalkidunek ere. Hori da. Baina inguruko hizkuntza guztiekin, batzuekin hobeto esan da, alderatuz gero, nabarmena da aldea, ezta? Haiek arian eta mendetan egin dutena, guk 50 urtean egin dugu. Hizkuntza hegemonikoetan aldaera estandarra poliki zabaldu da, kasi konturatu gabe. Eta estatuaren baliabide guztiak edukita, gainera. Lehenbizi legearen eta behar bazen espataren babesa edukita. Eta horrekin batera eskola zeukaten, administrazioa, kultura adierazpide ofizialak, irratia, telebista eta bar. Postekoa da, euskera esparru hoietara iritsi izana, jakina. Baina hain bizkor eta haize kontra ibilita, ez da harritzeko arazoak ere izatea eta batez ere behar bezala sozializatzeko. Estaturik gabeko beste hizkuntza bati begiratzen badiogu, esaterako katalanari. Katalanek duela 1 urte ekin zioten ortografia, gramatika eta lexikoa arautzeari. Pompeu Fabra hizkuntzalariaren bitartez. Eta antzematen zaie. Antzematen zaie urteen eskarmentu hori, eta guri ere sumatzen zaigu batzuetan eskarmentu falta ere ez. Hainbeste non, batua gora eta batua bera gabiltzan beti, baina baote dakigu. Zer den batua? Iztunok ondo aldakigu zer den batua, zertarako den, zergatik den. Behar bada ez daukagu behar bezain argi zer eta zertarako den batua, zer eta zertarako diren euskararen beste aldaerak. Gure laneko adibide bat jarriko dugu, Berria egunkarian biztan denez, batuan idazten dugu, ezta? Bai. Gurean lanean hasi berritan batzuek eta ez dira gutxi, zalantza izaten dute, gaur egun ere, adibidez, agitz hitza erabili ote dezaketen, edo barik hitza idatzote dezaketen. Alegia, ez dakite oso seguru, agitz, barik eta alakoak batua diren edo ez. Eta badira, noski. Erabiltzen dituztenek ez dakite askotan, ez? Hori batua den edo ez, baina erabiltzen ez dituztenek ere, noski askotan ere ez dakite. Eta hortxe kizkurtzen da kizkurra, ez da? Hau da, norberaren etxekoa ez den hizkuntza okertzat jotzen dugunean. Alegia, adibidez ez, bakarren batek barik idazten du, ez? Eta beste batek berriz, haren testua hartu, barik euskara batua dela jakinez, eta barik endu eta gabe jarri, ez? Zenbat alako. Bai, zoritxarrez alakoak uste baino gehiagotan gertatzen dira oraindik. Ez dago oso garbi nunbait, behar bezain ondo prestatuote gaituzten edo prestatuote garen, aldaera bakoitza bere tokian zenez erabiltzeko. Aldiro askori pentsatu beharrik izan gabe. Geurez ari garela sentituta erabili behar genituzke, euskararen aldaerak eroso beste hizkuntzekin egiten den bezala.
Bai, dena den nola nahi ere, labur bilduz eta simplifikatuz, zer kabitzen da Batuen? Euskarazko dena, guztia eta oro. Bai hitz eta bai joskera. Zer nahi eta zer gura. Baina hori bai, irizpide ortografiko eta morfologiko batzuen barrenean noski, eta aditz paradigma jakin batez. Nork berea baturatu behar ordea, besteren zain egon gabe? Bai noski. Batua ez da eredu monolitiko doinu bakar bat. Dena den, eta hau ere kontuan hartu beharra dago, estandarizazioaren nasmentak idatziari begira egin zituzten, batez ere irakaskuntzarako. Alaxea dirazi zuen Koldo Mitxelenak berak. Baina gaur egun mota guztietako ikusentzunezkoek eta inguratuta bizi gara, eta halakoek estandarraren parte bihurtu dute, ahoskoa ere. Parte garrantzizko bat gainera. Fabrak adibidez, hizkuntza literarioa deitzen zion katalan Batuari, baina gaur egun eta aspalditik edozein hizkuntzaren aldaera batua ez da eredu literarioa bakarrik. Baizik eta erregistro guztiak lantzen dituen aldaera bat. Egia da lehen idatzia erregistro formalarekin lotzen zela batik bat ez da, eta ahozkoa berriz lagun artekoarekin, baina gauzak asko zeren nahasiagoak eta zabalagoak dira orain. Pentsa, WhatsAppen eta sare sozialetan eta esaterako asko idazten da lagun arteko erregistroan, eta irrati telebistetan eta interneten berriz asko hitz egiten da erregistro formalean. Gaur egun, horren ondorioz, hizkera mailak eta euskarria modu guztietan gurutzatzen dira elkarrekin. Aizu, elkarrekin, esan duzu oraintxe. Eta ez ote den hori galbidean diren espezie hoietako bat, egin dezagun, etenalditxo bat. Edo isilean desagertzen doan espezie bereko bipiztia etzan elkarri itzala janez elkarritzak janez elkarrekin desagertuz isileraz. Besteak beste euskara batuaz ari gara gaur, batzeaz, elkartzeaz, eta hain zuzen elkar hitza salbatzeaz jardungo dugu oraintxe. Eta horretarako ezer baino lehen beti bezala, zein da galbidean dagoen espezie honen izen sasi zientifikoa, Irene? Gaur ere olgetan benetan ari garenez, baina batez ere olgetan, pronomen rekiprokun dituko diogu gaurko espeziari. Bai horixe, horrela bai, latinez eta zientifikoki denok ederki ulertzen dugu elkar. Bueno, gaur egun askok esango lukete denok ulertzen garela. Bai, eta alaxeari da elkar gaixoa, ez, pronomen rekiprokum gaixoa bere habitatetik galtzen. Are gehiago esango dizut. Konturatu altzara askok ez dutela ia inoiz elkarrekin hitz egiten. Inkomunikazioaren garaian gaudelako edo, diozu? Ez. Beren artean hitz egiten dutelako. Bai, egia. Beren artean hitz egin, beren artean jolastu, beren artean adostu. Esateko modu bitxi xamarra, ez ote den, nik neure artean. Bitxia ez dakit, baina galgarria bai bintzat, elkarrentzat eta elkartasunarentzat. Haiene, lagunok arren, salba dezagun elkar. Hilezan nire burua, hilezagun elkar. Elkar eta halako beste hitz batzuk arront xamarrak dira, eta horregatik denok espero dugu halakoak euskaltzaindiaren hiztegian agertzea, ezta? Baina baldakigu, benetan zer dagoen hiztegian, zer dagoen euskara batuk gisa arautua. Guk lankidekin eta Irene askotan komentatu ohi dugu, ezta?
batzuek behintzat sorpresa handi xamarra hartuko luketela, seguraski benetan jakingo balute ze hitz eta zenbat hitz agertzen diren bertan, hiztegian. Seguru. Azken batean, hiztegia etengabe handitzen ari da euskaltzaindia. Eta zerrenda luzatuz eta luzatuz doa. Eta normala da. Zenbat eta hitz gehiago erabili euskeraz, orduan eta hitz gehiago izango ditu hiztegiak ere. Gaur egun 6 hilean behin eguneratzen du euskaltzaindiak. Eta jakinarazi ere bai, bai zer gehitu den, zer osatu, non erantzi diren adibideak, zer zuzendu den, eta abar. Bai, eta hiztegian sartzen dituzten zenbait hitzek eta esapidek eta zer esana eman ohi dute batzuetan, batik bat esango nuke sare sozialetan eta alako lekutsuetan. Hor edo zer gauzak. Bai, baina anekdota utzetik arago lehen esan dugun bezala, benetan aipagarria da zenbat kabitzen den batuan, ezta? Askotariko formak, askotariko erregistro eta hizkeretakoak. Bai, batua estandar formalaren oinarria eta muina da, jakina, baina beste erregistro batzuetan aritzeko ere balio du. Esaterako, badaukagu itano batua. Baina ez genuke esango erregistro neutroan ari garen ikika ari garenean, ezta? Desegokia irutuko litzaiguke adibidez, komunikabideetan, Jan Gene Etxegarai edo Maria Txibite ika elkarrizketatzea, ezta? Bai, eta erregistroarekin bezala beste gertatzen da, lexikoarekin eta esapideekin ere. Beste. Euskerazko hitz eta esapide guztiak abitzen dira batuan, baina, arau ortografiko batzuk betetzen baditugu. Euskaltzaindiaren hiztegia ikusi besterik ez dago. Hortxe topatuko ditugu arrunkeriak esaterako, eta ez dira noski erregistro formalekoak. Bi arrunkeria nahiko arrunt esateagatik, hortxe daude adibidez potro eta izorratu. Ez dira erregistro formalekoak, baina badira batuaren parte. Bai, eta adibide gehiago jarrita, alfer hitza adibidez neutroa da, ezta? Baina alferrontzi berriz adierazkorra. Eta bibiak batukoak. Edo mozkorritza neutroa da, baina aitzur edo atxur hori ez, lagunartekoa ez erregistro formalekoa. Eta ogitarteko eta bokata bikotea beste hainbeste. Ogitartekoa formala da, eta bokata lagunartekoa. Eta udalitza formala da, baina askoren harrigarri ayuntamentu ere bada euskera batua. Ia. Kontua da erregistroz ez dela neutroa, B mailakoa baizik. Eta urdin hitza ere neutroa da, baina azul eta blue ere badira batua. Hoixe, kontua da azula, hegoaldean bakarrik esaten dela, eta blue iparraldean bakarrik. Eta beraz hori kontuan hartu behar dugula erabakitzeko ea konbeni zaigun erabiltzea. Norikinaren, horren arabera. Hitzoiek denak batukoa dira, baina ez erregistro edo eremu berekoak. Begira, uste dut ez dagoela inondik ere sobran adibide hoiek guztiak bistaratzea eta esan duzun hori dena sozializatzea, zeren hain zuzen ez jakiteak batuaren inguruko gaizki ulertuak piztu ohi ditu askotan, ez da? Hala ematen du. Batuak bidea hain bizkor eta hain haize kontra egin beharrarekin nahikoa ez, eta aurre egin behar izan die bestelako oztopo batzuei ere. Ez dago oso urrutira joago beharrik, haren inguruko makina bat aurriritzi entzuteko. Aurreritziak! Euskara batuaren inguruko aurreiritzi gaitzesle hoietako bat, hauxe. Batua asmakizun arrotz bat omen dela. Zera artifizial bat. Izango ez da artifiziala. Bai, patata tortilla, internet eta North Facen berokiak bezain artifiziala. Hoxe. Hizkuntza guztien aldaera batuak eta estandarra bezain artifiziala. Hizkuntza guztien aldaera batuak dira artifiziala, azken batean. Konbentzio batzuk esartzen dira, forma batzuk aukeratzen dituzte, eta beste batzuk dialektaltzat jo.
eztabaidagarria izan liteke, noski. Zergatik aukeratzen diren forma jakin batzuk estandarrerako eta zergatik beste batzuk baztertu. Baina hizkuntza guztietan den neurrian da eztabaidagarria, euskeraz ere, ez eztabaidagarriago. Zer nahi hizkuntzaren estandarra sortzez eta definizioz aldaera artifizial bada. Berezkoa du, eta erresonantzia kutsak ematen dio natural antza. Nola eta artifizialki. Errepikatzearen poderioz, erabiliz. Euskarari ordea ez ote diogu, beste hizkuntzei baino gehiago eskatzen askotan, ez ote gara etxe kalte xamarraritzen, alakoetan? Eskuzabala izatea gauza derra da, esaterako. Hegoaldean gasolina esaten dugu eta hori iruditzen zaigu naturala. Eta iparraldean esantza esaten dute eta hori da iparraldean naturala. Gai gara besterena ere ikasteko, ezta? Ulertzeanakoa da, noski. Erabili bakoitzak erabildezala berea. Beste adibide bat, hau pixka bat, diferentea. Auto eta automobil hegoaldean eta iparraldean erabiltzen ditugu. Kotxe berriz, hegoaldean bakarrik. Aldaera batua zari garela, logikoa da, batzen gaituna lehenestea, lehendik batua dagoena lehenestea, ezta? Bai, adibide esanguratsuak, denak ere. Azken batean, horixe izan da euskera batuaren helburu eta lorpenetako bat, hizkerak eta euskalkiak elkarrengana hurbiltzea, gero eta gehiago urruntzen ari baitziren, aspaldiko mendeetan. Hau da, greba zer den ikasi, huelga astu gabe, edo ado zer den ikasi, baina konforme astu gabe, azoka zer den ikasi, baina merkatu edo feria astu gabe, batuak nazional bilakatzen du tokian tokikoa. Segurazki beste podcasten batean, podcast ez dakit filosofikoren batean edo gurea baino filosofikoagoren batean, esan nahi dut. Ez da zaila. Beste batean lantzeko moduko gaia da, zergatik sinesten dugun oraindik ere artifiziala beti txarra dela eta naturala beti ona. Baina gainera eskema simplista hori ontzat joko bagenu ere ezin daukatu badirela zenbait joera, ez, berez batuarekin, zer ikusi zuzenik edo ez dutenak, hizkera nabarmen artifizialtzen, astuntzen, arrozten dutenak. Bai, hemen bertan lehenago ere hitz egin dugu alako ezta? Bai. Molde jakin batzuk zabaldu ditugu, askotan gertuago dutenak txostenera esaten diogun hizkera hori euskera bera baino. Eta kontua da, euskera batua lehenik eta behin euskera dala, euskera guztiak dala. Horregatik batuaren ajeak gaur egun euskara guztien ajeak direla. Eta euskalkietan eta erregistro informaletan ere ageri dira aje hoiek berak. Ez da gia jendea zoragarri aritzen dela euskalkian eta traketx batuan. Ez, gero gainera iztun gisa ditugun, ez dakit, konplexuak edo ere hor daude, eta noski ertsagarri soziolinguistikoak ere bai, gure egoera diglosikoaren ondorioz. Lehen komentatu dugun bezala, dezentetan gertatzen da esate baterako nork bere euskarakoa duen hitz edo esapideren bat baztertzea, naiz eta erabat zuzena eta egokia izan, eta haren ordez besteren bat lehenestea ustez zuzenagoa edo egokiagoa delakoan. Esan bezala motiboak askotarikoak izan daitezke. Agian hiztun horrek pentsatzen du, edo pentsarazi diote, hori ere baliteke, berea duen hori okerra dela. Edo beste kasu batean behar bada, irudituko zaio, beste esapidea, ez dakit, kulagoa dela, ez, guaiagoa dela, edo jasoagoa dela. Sango nuke horretan izugarrizko eragina duela geografiak, alegia. Ekialdetik mendebaldera joan ala, arrunt aldatzen da norberaren hitzak eta egiturak baztertzeko joera. Izango da arrazoiren bat artean, noski. Garai bateko aurreiritziak, garai eta leku batzuetan eredu estuegia proposatu izana, seguru asko, zertaz ari garen argitzeko jar dezagun adibideren bat. Bai. Esaldi hau iruditzen zait adibide aproposa dela, ze iruditzen. Dendara joan naiz tomateak erosten.
Egitura hori oso normala da Mendebaldean, baina idaztziz oso gutxi ikusten da. Eta seguru asko horren ondorioz, handik kanpo ez da bat ere zabaldu. Aldiz, ekialdeko hitz batzuk, adibidez, oro edo anitz eta halako asko, nora nahi zabalduta daude. Egia bai, ezagit, finagoak direlakoan, akaso? Ekialdekoak euskara finagoaren edo zuzenagoaren fama duelako? Baliteke, baina berez berdin fina eta berdin oiesa da anitz esatea eta asko esatea. Testu baten edo solas baten fintasuna ez dago horren mende. Arratzalde gorrizek, tximinizetan, arratzalde gorrizek, Benafarroan, beko zuek biztute, leixoetan edurre, eskatzetan negurre, hau zure negue. Erabiltzen ditugun hitz asko, teorian, ez dira tokatzen zaigun euskalkikoak edo hizkerakoak, eta komatxo artean diot noski tokatu hori, Baina, hala ere, guztiz geuretuak ditugu, askotan halakoak. Bai, beste adibide bat. Ados hitza. Hitz hori etzen ez nire gurasoen, ez zure aitona monen euskerakoa. Hegoaldekoak ziren ezkero. Baina orain, bidasoa salde batean zein bestean, hitz ezaguna da. Geurea dugu, danok, bai euskera etxean ikasi dutenentzat, bai etxetik kanpo ikasi dutenentzat, oso ezaguna. Azken batean, hango eta hemengo hitzak nazten ari gara. Bai, baina geureak ditugun esapideak etengabe, baina eta berriz baztertu, eta beste batzuk hobestea, alferreko lana ez ezik, arriskutsu xamarra ere izan daiteke, ez da? Badu bere arriskua. Norberaren hizkeraren gainean osatutako batua normalean seguruagoa da, eta koherenteagoa. Horixe da Koldo Zuazok tokiko batua, esaten diona, ez da? Hoi da. Nork bere euskeraren gainean oinarritutakoa. Eta gure ustez hori abia puntu ona da egoki aritzeko. Exotismo, Jesus, esango dut. Bila ibili gabe. Izan ere, beste hizkera batzuetako hitzak eta egitura guretzen ditu batzutan, baina landu gabe. Ondo jakin gabe, zer esateko erabilioi diren, eta nola. Eta gertaliteke hitzen bat ikasi izana esaterako, baina ez jakitea nola josten den esaldian, aditza bada, adibidez, ez jakitea da motakoa den, edo du motakoa. Hizkerak nazten ari dira, hori hala da, baina nazte edo batze horrek badu bere ritmoa eta hiztunek berek markatzen dute. Nork berea batura ekarri ezkero gainera errazagoa da, kolore guztietako euskara moduak zabaltzea eta lehen esan duzun bezala tokikoa nazional bihurtzea. Dudari gabe. Berrian esaterako Baionako kazetarien testuetan nabaria izaten da, ekialdeko hizkeren kolorea. Eta gehienetan kazetarien nafarren testuetan ere bai. Pena da, baina mendebaldeko hizkera jasotzea gehiago kostatzen zaigu. Eta horixe da hobetzeko dauzkagu kontuetako bat. Eta beste bat, hauxe, hizkera kontraste arrotzak egiteari utzi behar genioke. Handik eta hemendik hartutako hitzak nola nahi nahazteari utzi. Halakoak sortzen dira esaterako, berba egin eta anitz esaldi berean nahaztu ezkero. Halaxe sortzen da Koldo Zuazoren hitzetan esan da Marteko euskera. Marterako tren geltokiaren bila, ez dago inor kalea dago hila. Orain arte, hitzen eta esamoldeen mailan ibili gara gehiago, hitzak batetik eta bestetik hartzeaz, baina berdin jokatzen ote dugu egitura linguistikoekin. Badira esaldiak josteko molde batzuk, adibidez, euskarazko klasiko askotan bat ere beldurrik gabe erabili direnak, baina azken hamarkadetan ia erabat baztertu direnak. Zergatik eta behar bezain euskarazkoak edo
ez omen direlako. Adibidez, zeren, zeina eta familia hori guztia. Izugarri praktikoak dira, irakurleari edo entzuleari informazioa aurreratzeko, euskarazko diskursoek maizegi duten atzerakarga ditxososko hori arintzeko. Are gehiago, kasik esan liteke ez da ezinezkoa dela. Alakorik erabili gabe zenbait testu jakin edo diskurso mota ematea modu ulergarrian irakurlea zoratu gabe behintzat. Eta hala eta guztiz ere batzuei gustatzen ez, eta nahiago irakurlea behartu esaldiak bitan edo hirutan irakurtzera. Horixe da, purismo edo garbizalekeriarik okerrena, joskerari edo sintaxiari dagokiona. Gainera, euskararen errealitatea ukatzeare bada hori, zeren euskalki guztietan erabili izan baitira, alakoak, klasikoak aipatu dituzuzuk, baina oskoan ere erabili izan dira alakoak. Esate baterako idatzira ez da pasatu, ahoz erabiltzen den zergatik bat, zeren hitzaren parekoa den hori, baina zenbait tokitan noiz nahi aditzen da herri euskara peto-petoan aritzen direnen ahotan. Bai, eta bada horrez gainera fenomeno kurioso bat. Bai, alde batetik ezin konta alaldiz entzun behar izan ditugu, euskara mespretzatzen duten batzuk esaten euskara barregarrikeri bat dela, zergatik eta adibidez, euskaraz historia esaten dalako, aldameneko hizkuntzetan bezala, eta homeopatia esaten dalako, eta elefante esaten dalako. Hau da, euskerak nazioarteko kulturitzak erabiltzea kritikatzen dute. Jatorriak grekoan edo latinan duten hitzak, hain zuzen, kritikatzen diote euskerari inguruko eta nazioarteko erderek egiten dutena egitea. Nolabait esateko, euskera alde horretatik, guztiz arrunta izatea baliatzen dute, euskerari eraso egiteko. Halaxe da bai. Beste batzuek berriz, berdin arbuiatzen dute euskararen arruntasun hori, baina hain zuzen kontrako motiboengatik. Oiek alakoek kosta ala kosta inguruko erdaretatik ahalik eta gehiena urrundu nahi izaten dute euskara. Alakoentzat nolabait ere beti da ardi beltzaren arrotasun eguna. Badiruditzen bat eta arraroagoa, esotikoagoa eta bakanagoa, orduan eta euskaragoa dela euskara. Eta bostaxola zentzugabea eta erabiliezina dan. Bai, eta esaten ari ginen bezala garbizalekeria leksikoa larria da, baina garbizalekeria sintaktikoa larriagoa, dituen ondorioengatik. Besteak beste, Angel Ertxundik esana du gure testuak, alegia, euskal testuak idinekatuak direla. Eta esango nuke garbizalekeria sintaktiko horrek zerikusi handia duela horretan. Idinekatuak, bai, eta idi argalak. Izan ere, geure buruari baliabideak ukatzen ibili gara, eta horrek argaldu egin du euskara, egitura aldetik. Zeren eta naturaltasunaren izenean, euskarari edo euskaldunoi eskatzen zaigu baztertzeko lehendik landuta dauden zenbait estrategia komunikatibo. Baina berez, hobeda baliabide guztiak prest edukitzea ganbaran, eta gero erabakitzea noiz zer erabili, hartzaileen arabera, egoeraren arabera, edo egoerak eskatzen duenaren arabera, ezta. Horren partez ordea, aspalditik sustraitutako aurriritzi batzuk, arau gisa saltzen zaizkigu. Bai, adibidez, aspaldiko aurreiritzi etxekalte hoietako bat, hauxe, aditza beti atzean doala euskaraz. Eta pentsa ze kontrakampaina egin zaion horri aspalditik. Bai. Eta lehen ere esan dugu, batzuek uste dute zeren non, zein, ezen, eta halako guzti horiek ez direla euskara. Ez zaizki gustatzen, inork ez du holakorik esaten, zatarra dira. Halako hitza ez da euskara, nola izango da erdaraz ere berdin esaten da eta... Euskaraz esaldi laburra baino ezin dira egin. Eta horrela, aspertzeraino.
orain arte, agerian jarri nahian ibili gara, nolako ahulguneak dituen Euskara Batuaren artifizialtasunaren argudioak, edo hobeto esan da aitzakiak, baina zuk esan duzun bezala, Irene, badago zer esana kontrakoaz ere, alegia, nola esan, naturalismoaz ere ez, denok ibili izan gara inoiz hortxe, Euskara naturala gora eta Euskara naturala behera, baina ondo pentsatuta... Ondo pentsatuta, naturaltasunaren gorazarre eroso xamarra egiten da batzuetan edo egiten dugu. Jakina, pagotxa da, norberaren komunikazio gaitasuna landu beharrean, tresnari berari leporatzea, kamutsa izatea, edo artifiziala izatea. Zergatik eta norberak etxeko sukaldean ez lukelako horrela esango. Norbera balitz bezala euskara guztien neurria. Bai, besteak beste diozun horrekin lotuta, Alex Gurrutxagak oso artikulu interesgarria argitaratu zuen berrian 2018an. Eta txataltxo bat entzungo dugu orain. Auziaren muin-muinera doa eta. Euskara Batuak mende erdiko bidea eginda, pentsatzen hasian nintzen gehienok bat egingo genuela Axularren ideiarekin. Alegia, Euskarak egoera jakin batean komunikatzeko balio ezpadigu, arazoa ez dela Euskararena, hiztun ona baizik. Azken aldian ordea ez daukatain garbi nire inguruan alakorik uste ote duten. Adibide xume bezain nire ustez esanguratsu bat. Urliak, ekonomiari dagokion zeozer El Correon gaztelaniaz irakurri eta ulertzen ez badu, hala esaten du. Ez dut ulertzen. Testua berriakoa bada berriz, esaldia beste bat izan daiteke. Ez da ulertzen. Ezagun xamarra zaigu, Gurrutxaga kontatzen duena ez da. En naiz ni, Euskara da. Badirudi garai batetik ona gauzak aldarentzikatu egin direla pixka bat. Aldrebestu, ez esateagatik. Izan ere, garai batean jende zarrak esaten zuen, ez zuela ondo egiten. Zue gazteak bai ondo. Bai, haze ospetxarra alfabetatu gabeek eta haze komplexua, tamalez. Kontua da zarraiek, kontalari paregabeak zirela asko eta asko. Orain berriz, aldrebez gertatzen zaigu. Adierazkortasun aldetik eskaxibili eta oso ondo ari garelakoan gainera. Euskadi, jende gutxi, badenok erdi lenguzu, arrazau behar da nahastu. Euskadi, toki gutxi, elkarri iten embarazu, hau markemin galtzerik ez da. Euskadi, jende gutxi, baina denok ere ondo zaratatxu. Hitz egin dezagun orain beste fenomeno bitxi xamar batez. Zenbaitek sekulako ezin ikusia diote Euskara Batuari, baina bitxiro Gaztelania Batuari eta Frantses Batuari ez. Batekin ernegatuta oso eta besteekin berriz txit eroso. Bidea oso denbora gutxian egin izanaren ondorioa ote da, hori. Edo diglosiarena, besterik gabe. Edo guztiarena behar bada. Seguru asko, bai. Hizkuntza normalizatuak azken batean oharkabean ikasten dira, ja konturatu ere egin gabe, eta hori da ikasteko modurik onena, jakina. Baina Euskal Herriko herritar gehienontzat ezinezkoa da, euskara horrela ikastea. Beste bi hizkuntza baitira hegemonikoak eta non nahikoak. Pentsa, arnasgune deritzen hoietako umeek ere bestela bezala ikasten dute erdaraz, alekinik egin behar izan gabe.
erdaraz dena dute aixialdi, dena denbora pasa, dena zaletasun, eta beste aldean berriz, eskola da askorentzat euskarazko uarte bakarra. Euskarari hain zuzen lehenago ere esana dugu, eta seguraski esango dugu gero ere, errepika edo erresonantzia kaxa hori falta zaio, edo zein hizkuntzak behar duen oihartzun edo bozgorailu hori. Oihartzun amaigabe oie gabe, zaila da, hizkuntza bat barneratzea eta arekin eroso sentitzea, egoera, aldaera eta erregistro guztietan. Dela oskoan, dela idatzean, dela lagun artekoan, dela estandar formalean. Bai, eta por zerto, estandarra ipatu duzu oraintxe, uste dut nahiko saltza izaten dugula Euskara batuaren eta Euskara estandarraren kontuarekin, ez da, alegia gauza bera dira, ez dira, zer dugu horrekin? Esan genezake batua hizkera edo euskalki guztietatik edaten duen aldaera badela, eta hiztun guztiontza sortutako aldaera arautua dela. Bestalde, euskaltzaindiaren hiztegiari erreparatzen badiogu, estandar hitzaren esanaia, hau da, eta zabaldu komatxoak. Eredu edo arau jakin baten arabera egina edo antolatua. Hortaz, zer esan nahi du horrek, alegia, definizio horri txiki kasu eginez gero behintzat, esan beharko genuke batua dela euskararen aldaera estandarra? Bueno, esan hori da estandarra egoera formaletan erabiltzeko aldaera dela. Komunikabidetan, irakaskuntzan, administrazioetan, olako tokietan. Batua ere egoera formaletan erabiltzen da nagusiki, baina batuak formala izan behar aldu, beti. Lehen ere eman dugu gure iritzia, ez du zertan beti formala izan. Izan ere, galdera horri baiezkoa erantzuten badiogu, arazo handi bat sortzen zaigu. Alegia, euskalkiri gabeko euskaldunak kondenatuta daude erregistro informalik ez edukitzera. Batuan ezin da erregistrorik izan, ezin da izan hizkera informalik, gazte argotik, aurrizkerarik, lagunartekorik izan. Uste dut biztan dela baietz, eta ala komeni dela. Hori gabe, hankamotz ibiliko gara, eta hizkuntzak ez dira esparru jakin batean komunikatzeko bakarrik. Giro eta egoera guztietan bizitzeko dira. Barnean sentiarazten bizitzeko mitoak eta mantrak auzitan jartzen gabiltza gaurko saioan, edo mitoak eta mantrak berresten. Eta ona hemen beste esaldi bat dezentetan entzun ohi dena. Euskarak izugarrizko garabidea izan duela, eta beraz, estandarizazioa egina dagoela, bukatua dagoela. Nahiago genuke, lanean buru oste gutxiago, Maialen? Pentsa, bai. Erabilera normalizaturik gabeko hizkuntza minorizatu batek buka dezake neinean bukatu da. Nire ustez euskararen estandarizazioa. Izan ere biztan da gauza badela aldaera estandar bat izatea, eta hori badugu, bai. Baina beste gauza bada, oso bestelakoa, hizkuntza normalizatuta egotea. Hiztun komunitatearen jarduna normalizatuta egotea. Bi gauza dira, baina lotua dauden noski. Gizartean hizkuntza ez badago egoeran normalizatu batean, estandarrak ere utsuneak izango ditu. Alegia, zinema eta telesailak euskeraz ezin ikusi baditugu, ez dugu jakingo nola izendatu behar ditugun, adibide bat jartzearren, izarretako gerra saga ospetsu horretan erabiltzen dituzten espata berezi horiek. Zin egiten duten horiek. Horiek. Zuzertzea, urdina edo gorria. Tokatzen dana, denerekin konformatzen ez. Txintxoaren ezpata beti. Ordun urdina. Euskeraz zeizen dute, ez da? Espata laserra, laser espata, laserrezko espata, adibide txoro bada, badakit, garrantzirik gabea. Baina hiztun bakoitzak egunero erabaki behar du nola esan euskeraz hau eta edo bestea edo gauza normalagoak, izarretara jungabe. Ez baitzaio egina iritsi, berak ibili behar baitu itzultzaile lanetan.
Gainera, ezin ahaztu interneten eta komunikazio digitalaren garaian gaudela. Hortxe daude bideojokoak, marrazki bizidunak, podcastak, ez? Telesailak, websailak, youtuberrak, tiktokerrak, hoiek guztiek haien presentziak edo haien absentziak izugarrizko eragina dute hizkuntza batean. Gainera, hiztun komunitatea oso heterogeneoa da, denetik dago. Bai. Komunikazio gaitasunen aldetik, badira oso erraz hitz egiten dutenak eta kostataritzen direnak. Eguneroko hizkuntza euskera dutenak eta tarteka baino hitz egiten ez dutenak. Ingurua euskalduna dutenak eta inguru erdaldunean bizi direnak. Alegia, euskera batua eta euskera estandarra bai, baina euskaldun estandarrik ez dago edo oso bakanak dira. Euskaldun estandarra da, beraz euskaldunon adar bakarra. Adar bakar bat daukatondo pasatzen du begiak izten badituzu ikusiko duzu existitzen errela baina hemen dira gure irudimenean. Eta aizu Irene, beste galdera ohiko bat. Euskara batua nork egiten du? Hiztunok, akademiak, adar bakarrek, zeinek. Zeren horren inguruan ere piztu da, makina bat polemikatxo. Bai. Arau ofizialak, dakigunez, akademiak ematen ditu, baina neurri handi batean hiztunok egiten dugu euskara batua. Azken batean, asko kontrakoa uste duten arren, akademiek horixe egiten dute gehien bat. Hiztunek zer erabili, uraxe jaso, ondo aztertu eta gero, eta ertz guztietan miaka ibili eta gero. Bai, eta horrexegatik dira, hain garrantzitsuak hizkuntza korpusak, ezta? Bai, mota guztietako korpusak. Azken batean, erabiltzen den hizkuntza hori biltzen da korpusetan, eta haien bidez, akademiak egiazko hizkuntza aztertzen dute, ahoskoa eta idatzizkoa eta dokumentatuta dagoena, azken batean. Eta gero, horixe jasotzen dute hiztegietan, gramatiketan eta abarretan. Eta horretarako jakina, lehenago kontuan hartu behar da maiztasuna, hitz jakin hori asko edo gutxi erabiltzen den, non erabiltzen den, leku guztietan esaten den edo hizkera jakin batekoa den bakarrik, edo idazle baten kontua den, hori ere izaten da. Olako gauza guztiak. Hortaz, gizarte bat edo komunitate linguistiko bat akademiaren atzatik baldin badabil, seinale txarra ez da. Tira, hitzak erabiltzea, izendapenak asmatzea, eta berez gudenon kontua da. Kasetariena, itzultzaileena, idazlena, espezialistena, ere bai, noski. Baina nola ez, hiztun arruntena ere bai. Eta akademiei berriz, erabiltzen den hori jasotzea dagokie, jakina, modu ordenatuan biltzen dute, eta seinalatzen dute zer den jasoa, zer neutroa, zer hizkera jakin batekoa, zer arrunkeria, zer apartatu den sistematik, eta bera zer den gramatikaren kontrakoa, eta hola. Bai, sistematik apartatzeko kontua aipatu duzunez oraintxe, gauzatxo bat. Entzule buru biziren bat, saioa hasi denetik, behar bada gaiztakeria bat pentsatzen ariko da, alegia bi ziutate jarri diogula izenburua atal honi, eta ziutate hitza, begira, ez dagoela, Euskaltzaindiaren hiztegian. Berriaren hemerotekan ere bilea ibili gara, eta 20 urte pasatxo hauetan, agertu da, baina ez askotan, Atxagaren ziutateaz liburua izendatzeko agertu izan zaigu, zenbait aldiz, eta hortik kanpo berriz batik bat, nun eta iritzi sailean, hau da, nolabait ere lexiko aldetik libreena izan ohi den sailean, ez da kasualitatea izango. Euskaltzaindiaren hiztegian ez dago ez, baina orotariko euskal hiztegian bai, ziudade sarreran. Idazle klasiko batzuk erabili izan dute, Lazarragak esaterako, eta baita bersolarien batek ere. Hortxageri da adibidez, txerritaren adibidea. Gipuzkoako Donosti deitzen dan ziudade batian. Gaur egungo idazleen artean, Atxagak ziutatea idatzi zuen, eta zuk esan bezala,
eta kabafizi problema bat itzuli ere bai, ziutatea izenekoa. Eta oraintsuago, beste makina bat idazlek ere erabiltzen dute, Aurelia Arkotxak, Inigo Aranbarrik, Pello Lizarraldek, Arkaitzkanok. Hortaz, gehiago eta gehiago eta gehiago erabiltzen badugu, agian egunen batean sartuko da, ziutate ere iztegian, ez da? Bai, baliteke, dena den, eta oso kontuan hartzekoa da, hitz bat Euskaltzaindiaren hiztegian ezagertzeak, ez du nahi eta ez esan nahi desegokia denik. Baizik eta besterik gabe ez dagoela jasoa, oraingoz bintzat behar bada gutxi erabili delako. Alegia, nolabait esateko ez dela ilegala, baizik agian gehienez ere alegala edo, ez? Bai, horrela esplika diteke bai. Euskarak behar du prosa egiteko moldea ongi finkatua eta trenpatua izan. Hau da, segurazki, Euskarak duen premia gogorrenetako bat. Hori duen egunean, Euskara bere bizkarrezurraz orniturik izanen da. Eta hori ez duen bitartean, tresna alferra izango da. Gai ez dena, zeregin askotarako balio ez duena. Euskara bizia izan dadila. Horra gure mintzairaren premietan lehen bizikoa. Baina horren hurrengo, prosa egiteko tresna moldaturik edukitzea da, ene ustez, bigarrena. Luis Villasante. Euskara batua, bizi-bizia, ongi finkatua eta ongi trenpatua. Horixe nahi dugu guk ere. Euskara bat orotarikoa eta orotarakoa. Bai, Lizardi beti gogoan, beti aipatzen da eta gaur ere aipatuko dugu. Hizkuntza bat noranahikoa. Hizkuntza bat poesiarakoa, txantxarakoa, lanerakoa, plazarakoa, filosofiarakoa eta noski uskerietarakoa ere bai. Eta noski festarakoa ere bai. Bai, gure festarenak ordea egin du gaurko zentzule. Ostiralean beti bezala entzungai izango dugu gaurko gai honen bonus traka eta gaur 8 berriz beste kontu batzuekin gure matraka. Baturik eta ez bere izirik. Ordura bitartean ongi ibili guztiak eta guztiok. Eta minik hartzeko modurik ez egin. Bi ziutate. Edukia eta gidoia, Irene Arraratx Lizeaga eta Maialen Berasategi Katalan. Irakurketak. Arantxa Artola Aldanondo, Mirentxu Larrañaga Sueskun eta Nerea Urriza López. Muntatzea. Oli Artola Apeztegia eta Lara Madinabeitia Nanklares. Musikaren hautaketa, Arantxa Artola Aldanondo eta Maialen Berasategi Katalan. Musika. Euskatalitesen, Iparragirre Abiladela. Antxon Balberderen, Sir Charles. Anariren, Otzanak. Ibilbedi taldearen Agur. Flysheet taldearen Aurreiritziak. Gatiburen Urepel. Bier taldearen Marte. Kainakairen Aldapeko. Les Mechaniciens taldearen Euskadi Jende Gutxi. Raimundo el Canastero eta Laguera Bizitzeko Gogoa. Adar Bakarra Abestia. Aipuetako musika, Basabi taldearen Violent Shadow. Xabi Aburruzagaren Hortigeiran eta Peio Ramirezen Etxeko Epeletan. Euskaraz Gay Show.